Arratsaldeon, ongi etorriak Lesakako bigarren lauterdiko txapelketako finaletara. Aurten hasiera emango diote neskak, infantila mailako neskak, eta izango dire Lesakako Arkupe taldekua Martinez eta Goizuetako Umoreona taldeko Sagardui elkarren kontra. Eta honekin, partidu honekin emango digu hasiera aurtengo Benito Tainta Memorialako lauterdiko txapelketako finaleri. Eskerrik asko denori. Bueno, pelotariak pres. Ederki, hasiko da, lehenengo sake egitera badoa. Hasi da partidua. Lehenengo sakia ona, oso zaila, ez du eraman, lehenengo tantua Martinezentzat. Badoa berriz ere, bigarren sakeitera. Sake ona berriz ere, ezker pareteak atea zaio, ondo. Ezker ona tantoa. Txapa gainean indu tantoa, pixka bat erori intzaio, motz geratu zaio, Sagarduiri eta ez da aletu. Badoa hirugarren sakea, Martinezek ingo du. Ondo, Sagarduik. Martinezek atzera, ezker pareta bilatuz. Ondo eraman du, Sagarduik. Martinezek berriro ezker pareta bilatuz. Ondo. Berriro ere ezker aldera. Sagarduik guain defensan, ondo. Berriro atzera. Oan Sagarduik badirudi pixkot hartu dula hori, jokun ekimena, eta oan dena alde zuenean, hutsa egin du, azpira bota du, intentzio hona zen, baina gaizkiot ere zaio. Hortxe dugu errepikapena, pelota honazun, ezker zeharra, badirudi zokora egin nahizula, txokora egin nahizula, eta gaizkiot ere zaio. Sakadu, motxa, ona, badirudi pasadela. Berriro ezker paretara, ondo. Ezker gantzua, oso ona, oso tanto ona. Egin du Martinezek. Oso ongi, lehenbiziko sakia duda izan duda, pasako zen edo ez, oso laburra egin du, baina pasada. Eta gero tantu bukaera zora gerria. Ezker gantzun bitartez, oso ondo gurutzatu du. Badoa berriz ere, sakatzera. Sake luzea. Sake ona, ondo erantzun dio. Eskuin aldetik, ez du lortu, paretera sartzia. Sagardui saiatu da dejadan bitartez, zanto egiten, minotzaio ondo atera, eta txapa azpera joan zaio. 5 eta huts Martinezen alde. Hortxe duzue, txapa azpiralde egin dio.
Horan deskansu hartu dute. Hor da ura pixkate daterata. Momentun distantzia polita hartu du Martinezek, 5 tantoko aldea. Partidu hasiera bertzerik ez da, baina bueno. Hala ere beti ondo hastea importantia garrantzitsua da. Hala, sakera. Sake ona. Ta tanto. Ez du eusterik izan, Sagarduik ezkerrakin. Sake ona zen. Badoa berriz ere, Martinez sakatzera. Sake luzea eta ona berriro ere. Ezker paretan sartu zaio, ondo erantzun dio Sagarduik. Ondo ezkerrez, Martinez. Baita Sagarduire. Lehenbiziko peloteo luzea eta ara, Martinezek utxein dorengoan. 1-6, lehenengo tantua Sagarduirentzat. Oraingo tantoan kontra egin dio, peloteoa bien artean berdina izan du da, eta azkenean Martinezek txapapera bota du. Sagarduik pelota aldatu du, eta Martinez orain probatzen ari da. Ikusiko da pelota aldaketakin, jokuare aldatzen den. Badoa sakera Sagardui. Sake ona, ezkerparetan sartu du. Ondo, Martinezek eutsi dio. Dejada, Sagarduik. Ondo aletu da Martinez. Ondo, Martinez, tanto oso bolita, gogorra. Ondo. Eta azkenean suerte pixka batekin, defentsan gantzua eta tanto lortu du Martinezek. Sagarduire pixka labur gelditu zaio eta ezin izan du aletu. Oso tanto polita. Hortxe duzu, azkeneko defensan gantzua sartu du. Txapa gainera doi, iritsi da, eta hor botere pixka laburri egin dio, eta Sagarduik ezin izan du eraman. Badoa Martinez, sakera. Sake ona berriro ere, ezkerpaetan sartu du, oso ondo eutsi dio Sagarduik. Oan pelote biek. Lautik laura. Ea zeinek dominatzen duen, pelota zogona atzera. Ondo, Martinez. Sagarduik dejada, zabalera, tanto, oso polita. Engainatu egin du, eta abiaturista egin Martinez. Hementxe ikusiko duzu, Keinoakin, bazirudin atzera eman behartzula, eta dejada egin du. Arro xamar, baina engainatu egin du, eta ez du heltzerik izan. Badoa, Sagardui. Sake ona, ezkerpaetan sartu eta indarrakin oso sake ona, tanto. Ezin izan du eutsi Martinezek, baina sake oso zaila zen. Zazpi eta 3 markagailua Martinezen alde, gorrian alde. Hiru eta zazpi, hobeto esan da. Sagarduik egin du azkeneko tantua. Badoa sakera, Sagardui.
Sake ona, baina erdi-erdikoa, ondo utzi dio, Martinezek. Ezkerrez, Sagardui. Ezkerrez Martinez ere, oso ondo ezker zeharra. Eta dejada egiten saiatu da Sagardui, baina kanpora atere zaio. Baina aurretik ezker zeharra Martinezek oso ona. Orain arte partiduan ekimena eta jokoren ekimena Martinezena da. Ikusiko dugu partidun aurre doan bezala, aldatzea lortzen duen, Sagarduik edo. Badoa sakera Martinez, sake luzea, erdi-erdikoa. Ondo utzi dio Sagarduik. Ondo Martinez ere ezkerrez. Sagardui eskuinez. Ondo Martinez eskuinez atzera, ezker paretara. Ondo Sagarduire utzi dio. Martinez bi parete egiten saiatu da. Arroxe amar eta orain, orain botibalea oso ona Sagarduirena. Tanto oso ona lortu du Sagarduik. Txapa gainera indarrakin eta ezin ozkezen eramatea. Hortxe duzu, ezker pareta oso arrua, eta ondo gelditu zaio pilota, eta hor aprobetxatu du ezin hobeto Sagarduik. Badoa sakera, Sagardui. Sakatu du, oso sake ona, ezker paretan, indarrakin eta tanto. Hori oso zaila zen eusteko, eta ez du lortu Martinezek eustea. Ari zaio pixka bat hurbiltzen Sagardui, 5 eta 8, irutantako aldea oraindik ere, baina aldea laburtzea lortu du behintzat. Sake ona, Sagarduirena berriro, ondo utzi dio Martinezek. Ezkerrez, dejada, oso tanto polita. Oso tanto polita egin du Sagarduik. Txokora dejada ezkerrez, oso polita izan du da. Hortzen Martinez bertan, baina ez du lortu eramatea. 6 eta 8. Ikusten duzu, hortxe, dejada, oso polita, oso ondo egina, azkarra eta zehatza, eta ez du harrapatzerik izan Martinezek. Badoa, Sagardui, sakera, jendearen animoan tartean. Sake ona, baino eskuinera eta gainera etorri zaio, Martinezeri gainera etorri zaio. Pelotak uste baino gehiago tira indio, eta indarren zatorren eta gainera etorri zaio, eta ezin izan du eraman. 7 eta 8. Eta ekarri du partidua, Sagarduik. Badoa Sagardui, sakatzera, ondo sakatzen ari da orain arte. Berriro ere sake ona. Luzea, ezkerrera, ondo utzi dio Martinezek. Sagardui txokora. Ezkerrez, eta eskapatu zaio, eta txapara joan zaio Martinezeri. 8. Orain momentu txar xamarra pasatzen ari da Martinez. Sagardui etorri zaio eta orain ez daki Martinezek nola bueltaman egoera honeri momentun. Sagarduin aldeko egoera honeri.
Bain deskansun daude berriro. Oan Martinezek badu hor laguntza, ari zaizkio botillero lanak egiten. Eraginak duen, lan horrek. Hor da, berriz ere, Sagardui pres, sakera abiatzeko pres. Karreria pixkot hartu, eta hor doa. Botein, berriro sake ona, ezker paretan sartua, indarrakin eta ez da helduko. Martinezek ezkerrez eutsi dio, baina ez da nahiko izan alietzeko. Eta lehenengo aldiz, Sagardui aurretikan partidun, 9 eta 8. Oan badiru dire, Sagardui asentatu dela jokoan. Badoa sakera berriro. Sake ona, baina erdi-erdikoa. Erki eutsi dio, Martinezek. Ezker zeharra, kanpora. Horango enten ezker zeharra egiten saiatu da, Sagardui, baina bote txarra egin dio eta kanpora alde egin dio. Hemen ikusiko duzue, boteak egiten dio pixka bat barrurantzan, eta hor ez du behar den bezalain mugimendua eta kanpora alde egin dio. Berdinketa, 9. Bada, Martinez sakera. Luze, baina erdi-erdira. Ondo, Sagardui. Justo, baina aletu da. Eta bote txarra egin dio eta Martinezek ezin izan du eutsi. Hori aprobetxatu beharreko pelota zuen, Bote txarra indio, baina hori normalan ikusten zen, bote hori egiten altzula. Eta momentu honetan ez da ikusten, partidua ze aldetara joaten alden. Sakera berriro Sagardui. Sake ona, baina eskuinakin eutsi du, aliatu da eta tanto. Justo txapa gainera aliatu da. Eta Sagardui begira gelditu da eta ezin izan du ezer egin. Suerte pixkatekin, tanto Martinezen alde. Eta berriro berdinketa. 10. Badoa Martinez, sakera. Sake ona, ezker paretan sartuko da, oso zaila eta tanto. Oso sake ona. Martinezek. Ondo sakatzea oso garrantzitsua da. Lauterdin eta mano-mano gehien bat. Eta biek ere nahiko ongi sakatzen ari dire. Bada sakera, Martinez. Orango honetan erdi-erdikoa. Sagarduik ondo erantzun dio, eta gaina ezkerpaetan sartu, eta tanto. Hori etzen tanto egin beharrekoa, baina 11. Momentu honetan dago partidua pirpilean. Pixka bat gehiago hori, azertatzen dunak, momentu honetan iduitzen zait izaten aldula garrantzia handia partidun zehar.
Badoa, Sagardui, sakera. Otein, sake ona, eskuinakin erantzuteko modun izango da, ez, pixka bat paretan kontra gelditu da, eta tanto, ez du eramaterik izan. Tokirik gabe gelditu da, eskuinakin saiatu da, baina uste baino gehiago sartu zaio, ezker paret aldera. Tokirik gabe gelditu eta ezin izan du mugimendua behar den bezala egin, eta pelota ez da aldu. 12 eta 11, Sagarduin alde. Badoa, Sagardui. Bot egin, sake ona, ezker paretara, eta tanto berriro ere. Ondo sakatzen nahi da Sagardui. Azken boladan igual Martinez baino beto. Bi tantoko aldea, Sagarduin alde. Baina, hemendik aurrera, tanto horiek gerota pisu handigoa dute. Partidu bukaera gero torbilago dago, eta tanto gerota garrantzitsu gau dire. Botein, konzentratu ikusten da, Sagardui, sakera berriro. Ondo, erdi-erdira, eraman du ederki Martinezek. Dejada, Sagarduik, aletu da ederki, bi paretein saiatu da, baina erdi-erdi atea zaio, baina aleren nahiko izan du da tanto egiteko. Erdi-erdira atera zaio bi pareta Martinezeri, eta gauza bere egiten saiatu da Sagardui, baina ez zaio ondo atera. Txapa bera alde indio. Oain ikusiko dugu. Hemen Martineze bi paretako saiatu eta erdi-erdian gelditu zaio. Eta Sagarduik aukera honazun, saiatu da, ondo saiatu da, baina ez zaio ondo atera. Txapa bera alde indio. 12 eta 13. Sakea Martinezen alde. Badoa, sakea erdi-erdikoa, ondo utzi dio Sagarduik. Berriro Martinez, pelota hona du, eman dio, erdi-erdira, berriro, eta alde indio. Txapa bera alde indio Sagarduire, pelota hona zen. Ez zuen ezer pelotarrek, baina hutsa indu. Pues momento txarreko paria da hori. Gemetxe ikusten duzu, erdi-erdira, indara pixko bat zuen, baina ez askorik ere, eta hor pelota hona zuen, baina txapa bera alde indio. Atzera jotzen saiatu da, baina Badoa Martinez, bote egin, bote okertzen barra indio, baina lortu du ezkerparetara sakea. Ondo erantzun dio Sagarduik. Ondo, ezkerparetara, jaitxia, ondo Sagarduire. Eutsi dio ederki. Orain atzera, Martinezek, Sagardui hor da, eraman du. Erdi-erdiko pelota berriz ere, Martinezentzat, ondo. Eta Sagarduiri berriro aldein indio pilotak eskuinetik. Etzen tanto egitekoa pilotori, bino aldein indio Sagarduiri. Biek ere fisikoki ondo ikusten dire. Hortxe duzu. Ez du lortu ezkerpareta sartzia, erdian gelditu da, indar pixko bat zuen, eta hor, bote pixkat behera gelditu zaio, eta azpira. Sake laburra, ondo eutsi dio, Sagarduik. Ezkerrez, Martinez, ondo. Sagardui hor dago, baitere. Ondo ezkerrez, Martinez. Ondo Sagarduire ezker gantxoa. Bi pareta. Traba pixkote indio, eta Martinezen tantoa. Sagardui ondo heldu da, baina txapaper alde indio. Hor daude berriro. Botillero lana, hemen ikusten duzu. Bi pareta, oso altu atera zaio, baina asko atera da, zabalaldera. Hor traba pixarren bate indio, baina nahiko bortxatu heldu da, eta bazterrera alde egin dio. 15 eta 13. Martinezen alde.
Jendea gero eta gehiago hurbiltzen ari da frontoira. Normala izaten da, hasieran ohandikan jendia bazkaltzen eta erdi fiestak ohandik ez dira hasi, baina erdi fiesta bezala dira eta jendia bazkaltzen eta berando xamar eta orain ari da hurbiltzen jende gehiago frontoira. Badoa, Martinez. Botegin, ondo, sake ederra, ezkerparatara, indarrakin, ondo utzi dio Sagarduik, oso ondo. Ordu eskuinakin Martinezek berriro ezkerrera, ezkerparata sartu du, berriro eta tanto. Ezin izan dio utzi Sagarduik ezkerrakin. Baina ezker zeharra, eskuinakin zokora oso ondo sartu du Martinezek. Oso pilota gaiztoa jarri dio. Hortxe duzu, errepikapena, hor ezkerrera nola sartzen dion eta pelota oso txarra gelditzen zaio Sagarduiri. Zin izan du ez erregin hor. Hor da Martinez sakera berriro. Ondo, berriro sake ona, ezkerparetan sartu du, ondo utzi dio Sagarduik. Ordu erdi-erdiko pilota, Martinezek, atzera, ezkerpareta gehitxorekin, Sagarduik eskuinez ondo baitere atzera, berriro hori, motxamar gelditu zaio, Sagardui, ezkerparetan sartu zaio, ondo atera du. Martinez, eskuinez, ondo baitare. Oain Sagarduiren pilotazua, erdi-erdira. Eutsi dio Martinezek. Berriro Sagardui, dejada, oso ona, eta tanto. Oso dejada ona. Pixka bat arriskatu du, baina oso ondo atera zaio. Eta tanto oso garrantzitsua. Sagarduirentzat. Hortxe duzu. Hor gelditzen zaio pelota, aukerako zuen, baina atzera xamartzen, eta dejada oso ona izan du. Azkarra eta zehatza. Ezin izan du Martinezek zer egin. Eta tanto oso garrantzitsua Sagarduirentzat. Orain, tanto hori eta parte sake ere bai, beretzako. Ordoa. Garrantzitsua da sakeakin asmatzia. Ordu, sake oso ona, ezkerparetara eta tanto. Sake luzea, indarrakin eta sake ona. Eta 15 eta 16. Hortxe duzu, errepikapena, sake indarrakin, ezkerparetara eta ezin izan du eutsi Martinezek. Pixka bat gainera torri zaio baitare. Hortxe duzu, konzentratua Sagardui. Badoa sakera. Botegin, sake, ona, ezkerbaitek atea zaio. Ondo Martinez, eutsi dio. Erdi-erdiko pelota, eman dio txapa gaineko ona, eta tanto. Tanto, Sagarduik, bi tanto oso onak bat bestean atzetik. Bat dejada beste txapagaineko onak bilek ere. Eta 16 berdin. Eta bi tantoren faltan, emozioa gainezka. Hor dituzue, bakotxa bere botileroakin edo, laguntzen saiatzen dire denak, baina azkenean egin behar duena pilotaria da. Amaseina berdin eta sakea bere alde, hori oso garrantzitsua da, Sagarduiren alde da, sakea. Eta saiatuko da aprobetxatzen. Ura pixkate da. Venga, azkeneko animoak eta venga.
Bueltatu dio pelota Martinezek, Sagardui eta pres, sake ateratzeko. Badoa, karrei hartu. Botegin eta sake erdi-erdikoa. Nola erantzuten duen, eta gainera etorri zaio eta ezin izan du eraman. Pena handia berak, konturatzen da hor oso garrantzitsua zela. Pilota hori. 17 eta 16 Sagarduiren alde. Tanto baten faltan Sagardui partidu irabazteko eta tanto baten faltan berdintzeko Martinez. Eman dio, eta ordoa txalo artean, azkeneko sakea egitera. Bere azkeneko sakea. Ordoa Sagardui, sakatu du erdi-erdikoa, indarrakin bai, ondo utzi dio Martinezek. Dejada, Sagarduik, ondo Martinez, ezkerrekin Sagardui, ordu pelota ona du hor, eman dio, eta tanto. Tanto, Martinezek pelota ona zuen eta ondo aprobetxatu du. Luzatu du eta Sagarduik boleaz ezin izan du eraman. Eta 17. Hor duzue. Ben pelota ona zuen, baina eman ere oso ondo indio. Eta gainera etorri zaio, boleaz saiatu da, baina ez du eramaterik izan. Eta 17. Eta orantxe bai, hau azkeneko sakia da, bilentzat. Badoa, Martinez txalaut artean. Sakadu, sakea, baina erdi-erdikoa. Sagarduik eutsi dio, oso ona, eta... Ez. Juezak txarra, falta mandute. Juezak falta mandute, eta ordun Martinezen alde. Martinezek irabazi du partidua, azkenan 18 eta 17. Tanto bateko oso partido emozionantea eta polita egin dute. Eta azkenean Martinezen alde erori da partidua. Jarri zure aurrean. Bueno, kaixo Martinez, zorionak. Bueno, lehenbizian hasi zara difentzi desentikin, antzinin, eta ikusten zen gehiago zinela. Bino, gero, ez dakiz gertatu den, bertzia pixko bat gainera etorri zaizu, eta, bueno, lortu duzu partidun jarraitzia, eta diferentzi txikiakin horri biliz eta bilek oso gustora, ez, ozer? Egia da, hasieran hasi naiz atope, kriston konfiantzakin, sakik banekin hori zela importantzia, eta gero nerviostu naiz, hankak geldirikan, enun restatzen, gero gelditu naiz, eta errandiate konfiantza, segitzeko, tantoka, eta nik uste hor egon dela. Bai, zuk erran duzun bazala, zuk ongi sakatu duzu, baina aurkariak ere ongi sakatu du, hori garrantzitsua da, lauterdiko partidotan. Eta baina zuk erran duzun bazala, momento txarra pasa duzu, baina gero jakin duzu hor egoten, utzi gabe bertzik alde egiten, momentu bat izan du da bertzik bi ez dakit okerrezpanago 3 tanton alde hartu dizu, baina alare lortu duzu hor egotia eta azkenin alietu zatea 17 eta lortu duzu zure alde azkeneko tantoa. Egia da, kristona, ez dut sinestu manean, eta hori da, hemen gehien batzen burua, banekin bera aitzun gai zintzela, sakik ere ongiten zitula, orduan joan naiz prestatua burua, eta nik uste horregatik zitzela. Ederki, eskutik eta ongi? Bai. Arazorik gabe? Bai. Bana da, zorionak eta ospatu, orain herriko beste gainera, Eskerrik asko. Bueno, deitu ditu, juez. Eta paseilua ingo dute, eta ja bigarren finala hasteko pres. Hortxe dituzue, agurtzen, pelotariak eta jueza, elkarrekin ere bai. Txapa gora,
Nori tokatzen zaion sakea gorri. Igoaren alde. Hau gaurko bigarren finala da. Gizon, mutilen hori. Hori da. Erik Igoa, Bortziriak taldekoa, eta Oian Braina Txaruta taldekoa. Neurtuko dire. Infantil mailako finala dau. Hortxe daude, bi pelotariak pres. Momentu ati bertzera itzuliko dio pelota, hor da, itzuli dio, eta hor doa Igoa lehenengo sakea egitera. Igoa sakatzera, ondo, eskuinera, oso sake zaila eta tanto. Oso sake hona atera zaio, eskuinera, ez dut ondo ikusi nahi inote duen, baina oso sake ona eta zaila, hor duz errepikapena, pixka gaina etortzen zaio, eta ez dakit ziur ez dut ikusten nahi egin duen hori, baina oso sake ona eta tanto. Hor da berriro, Igoa. Beste sake bat oso laburra eta oso zaila. Berrirore tanto. Arrisko pixka bat hartuz, baina orain arte ondo atera zaio. Bi sakek hortxe duzue. Ondo egiten dio botea, baina oso laburra eta justo pasada eta oso zaila behira geratu zaio Braina juezari. Hor da, berriro, Igoa, sakea, oso sake zaila berrirore. Oso ondo sakatzen ari da. Ezin izan du orain arte zer egin Brainak. Sake horik eramateko. Baina, Igoan meritua da hori, oso sake onak inditu orain arte. 3 sake eta 3 oso onak. Hor da berriro. Oso ongi joaten da sakatzera, eta berriro zabalera, ondo eutsi dio Brainak orangontan. Ordu, ondo atzera Igoak ere. Ordu Brainak ere, berriro atzera Brainak ere. Indarra gehiagokin, ondo eutsi Igoak, ordu, pelota dezentia du, eman dio Brainak, eutsi Igoak, eta ez taldu. Pixka bat irriste indu, emateko momentun, eta horrek ez dio lagundu, aparte Brainak oso pelotazo ona eman zion, indarrakin eta ezin izan du pelota ona eraman, hortxe duzue. Eman dio indarrakin, zabal aldera, eta hor azkeneko momentu pelota hankak pixkot irristiten dio, eta ezin izan du eraman. Tanto, Brainaren zat, 1 eta 3. Hor da Braina sakera, oso sake honek ere, eta tanto. Oso sake ona Brainak ere. Bieko ondo sakatzen hasi dira. Hortxe duzue, ezker paretan nola sartzen zaion indarrakin eta ezin izan du ez zer egin egoak. Bado berriro, 2 eta 3. Hor da, berriro sake oso ona, Igoak eta ezin eutsi. Ezker paretan zerbait egin dio, pixka eta raro atera zaio. Uste baino pareta alderago, hortxe duzu, ikusiko duzu. Oso ondo sartzen du ezker paretan, indarrakin. Eta hor ezker paretan, pixka egiten dio, ezker paretatikan alde egiten dio. Eta tanto, Brainaren alde. 3, lehenengo berdinketa. Hortxe Braina. Berriro oso sake ona, eta tanto. Bilek hori badirudi oso sakatzaile onak direla. Momentuz behintzat sake oso onak iten nahi dire. Eta ederki aprobetxatzen. Hortxe duzue. Bainak, ederki sakatua. Berriro, hor da, erdiko sakea, ino indarrakin eta tanto berriro. Piskat gainera etorri zaio Igoari. Ez du ongi neurtu distantzia, eta erori intzaio. Zin izan du eutsi. Hori eutsi beharreko zen, Hortxe duzu, indarra hundiakin, baina erdikoa. Eta hor, pixkat gainera sartzen zaio, eta ezin izan du eutsi. Hor da berriro. Braina, beste sake hon bat,
Orain gontan erki utzi digoak, ordu brainak erdi-erdian, eman dio, txapa gaineko ona, eutxi ongi igoak. Brainak ezkerrez oso indartsu eta oso ondo, eutxi dio igoak atzetik, Braina ezkerrez berriro ezker postura oso politakin, eta tanto indarrez eta tanto. Indarrez eta ongi atzeratu du eta berriro gainera etorri zaio igoari. Baina goiti berako postura bezala, indar handiakin eta oso postura polita ezkerrez Brainak. Hortxe duzu, ezkerrez, besa gaineko posturakin ze ondo ematen dion, ze indarra eman dion eta atzerak atorri eta ezin izan du eraman igoak baino pilota gainera etorri zaio pasain du. Oso pelotazo ona, ezkerrez. Hortxe daude, bi pilotari berriro kantxan. Deskanso atxeden txiki bat egin ondoren. Hortxe, itzuli dio pelota, igoak Brainari eta ordoa Braina sakera. 6 eta 3 Braina aurretik. Ordoa, sakea ona, baina eskuinakin ondo, igoa, gaman du. Eskuinakin Brainare, ezkerparet aldera, ondo igoa ezkerrez. Eskuinakin Braina indartsu, eta pasa indu berrirore. Oso indartsu Braina. Oso indartsu, oso ongi. Pelota azkar darabil eta igoa hortxe duzu. Indar handia gerri ongi sartzen dio eta hor igoa pasa egiten du pilotak. Ezin aletu. Sakea, ona sakea berrirore Brainak, ongi igoare eutsi dio. Ordu pelota bote txarrein dio. Igoa ondo, ezker paretara sartuz. Ezkerrez ondo Braina. Dejada igoak eta tanto. Bikaina, arrisko handiak hartuta. Arrisko handiak hartuta, baina oso ondo atera zaio. Eramateko ezinezko, hortxe duzu. Ezkerrez Braina ondo. Eta igoak zer nolako dejada indun. Zehatza eta txoste indu dena, perfecto atera zaio. Ordua, sakera, sake oso ona igoak ere, ondo eutsi dio Brainak, nahiko indu. Atzera igoak indartsu, ondo Braina airez, eutsi dio, igoa berriro, eta zabalera, eta tanto. Orain igoak arrisku pixar bat hartuz, baina bi tanto oso onak inditu. Hortxe duzu, zabalin, igoa, badirudi atzera eman diola eta hor zabalera bikain. Ezin izan du ezer egin Brainak. Hortxe doa berriro igoa, sakera. Doa, bote, sake ona berriro ere, ondo eraman du Brainak, aurreratuta. Igoak ere ona, ezker pareta berriro, ondo eraman unek Brainak, eta ordu dena beretzako du, eta tanto. Zabalera eman, eta tanto. Ona tanto hau, bileko tanto ona jokatu dute. Ordu zuen, justo aletu, eta bote txarra indio igoari, saldua gelditu da, eta dena beretzako zuela, ondo indu tantua, zabalin, Brainak. 8 eta 5. Ordua. Braina, bote egin, sake ona, indar handiakin eta ezin izan dio utzi, igoak. Eskuinera etorri zaio, eutsi beharrekoa zen, baina bazu bere zailtasun edozin moduz, hortxe duzu. Azpitik, indar handiakin, eta horik zaiten dute bere zailtasuna. Gerri ez tiongi sartu, igoak, eta ezin izan dio utzi. Ordo da Braina berriro. Botein, sakea, berriro erdira, baina indarrakin, ondo utzi dio, igoak. Ordu Brainak, aukerako pilota, ondo, eraman du, igoak.
Brainak berriro aukerakoa, eman dio atzera. Ondo igoa eutsi dio ezkerrekin. Brainak eskuinakin berriz, erdi-erdian. Eman dio, pilota zaila, oso ondo eutsi dio igoak. Ordu berriro, eman dio berriz ere, ezker paretara. Heldu da, pelota gaiztoa, eta oso ondo bukatu du Brainak. Oso erne egondu da, eta oain ikusiko duzu, igoak eraman, pelota zaila, eta etzen pelota erresa, baina erne egondu da, eta oso ondo bukatu du bi paretako egin da. Orain arte, Braina indar handiokin dabil. Frontoian toke handigukin, pilota darabil, abiadura handigukin. Brainak deskanso txiki bat egin eta ja ateratzen da, berriro kantxara. Igoak hor derraitzen du. Eta badator orare kantxara. Diferentzi polita hartu du momentum Brainak. Eta ea igoak nola erreakzionatzen duen. Hor da, sakera. Sake hona erdi-erdikoa, indarrekin. Pixkat gainera zailo, baina ondo eraman igoak. Ezkerrez, besa gaineko postuan, ondo, indarrekin atzera, erdi-erdira. Igoak ezker paretara. Berriro, ezkerrez oso ondo igoare. Oraingoan mugirazi du. Eta hor, botea ez da ungi kolokatu eta txapapera joan zaio pilota. 11-5. Eta diferentzi polita Brainaren zan momentu hontan. Eta azkar espadio buelta ematen igoak, igual partida usteko arriskoan dagoela iduitzen zait. Hor da Braina sakera. Saka, ederra sakia, ondo utzi digoak. Ezkarrez, ordu erdi-erdian Brainak, bi pareta efektu handiakin, baina oso arrua, errez heldu da igoa, eta ezker paretan sartu, ondo moldatu da Braina. Dejada, oso polita, Braina heldu, boleaz eta utxe egin du igoak boleaz. Oraingo honetan meritu handiko defensa Brainarena. Dejada ona izan du da igoana, eta Braina erne eta ondo heldu da. Orain ikusiko duzue. Oso dejada ona, atzetik, azkarra, zehatza, baina Braina erne eta ondo heldu da defensa ona indu eta hor boleaz utxe egin du igoak. Hor da Braina, eskuinera sakea nahita, ondo utzi digoak, hor da bolea, bila, eta gaizki eman dio, baina igoa ez da mugitu egin. Tanto, Brainaren alde. Aurreratu inda Braina, hor ikusiko duzu. Igoa atzean gelditu da, eta tiradio, golpia tiradio, baina gaizki eman, eta pilota oso aurrean gelditu da, eta igoa atzean gelditua zen, eta ezin izan dueldu. 13-5. Ordoa, sakera. Sake bikaina berriro, Brainak, ezker paretan sartua, ondo utzi dio, igoak. Bote txarrein dio, eta tanto igoan alde. Txapapera alde indio Brainari. Doi altxadu. Baina ikusiko zuen, igoak doi, justu heldu da txapa gainera, eta pelotorik beti izate dute bere arriskua. Eta hor, bote txarra indio, eta saiatu da dejada egiten, baina txapapera alde indio. 6-13. Ordoa igoa, sakera. Orain aprobetxatora dauka. Sake ona, oso onare, ederki eutsi dio Brainak, oso ongi. Ona, igoak dejada, atzetik, bino, ederki heldu da Braina, eman dio, orain ezker gantxoz igoa ondo, Brainak ordu berriro, eman dio berriz ere, igoa defensan ondo, Brainak berriz ere ondo ezkerrekin indarrez, baina erdi-erdira, boleaz ondore bai, igoa defensan, eta azkenin txapapera. Ezin izan dio utzi. Brainan erasoldiari. 14-6.
Eta partidua, iduizen zait, hausten ari dela, hortxe duzue, boleakada ona, Brañarena, indarrakin eta gainera torri zaio eta ezin izan du eraman. 14-6. Hor da Braña sakara. Ona sakia berriz ere. Ezkerrera, ez dakita iritsiko den, iritsi da eta oso zaila gelditu ere bai. Ondo Braña, aprobetxatu du Erne eta ezker zeharra ona, erdira, baino tanto, nahiko izan du tanto iteko. Nio indarra hundilekin darabil pelota Brañak. Hortxe duze, botea barrura iten dio, baino Ernez egon eta ezkerrekin eman dio hundila eta tanto. Braña, ederki Braña, berriro sake ona, eutsi dioigoak, nahiko indu. Brañaren zat aukera, ez boti boleaz oso ongi eskuinez, baina ongi moldatu digoa. Eta iguaren utza orain. Saiatu da tantoa bukatzen, azkar bukatu nahizun, orain diferentzia handia markagailun eta tantoa abudoin nahi eta ezker dejada txapapera joan zaio. 16-6, eta partidua ja maten du badoala. Hortxe duzu, hor ezkerpaetan ongi sartu dio, baina Braña erki moldatu da, eta hemen saiatu da, ezkerrekin dejada egiten, baina txapapera alde egin dio. Oan berriro hor, deskanso pixkat hartzen. Hoiek ere baituzte bere laguntzailik. Eta Brañarentzat partidua oso ongi jarri da. 2 tanto falta partidua bukatzeko. Eta diferentzia handia du. Oso zaila da, ikusten da partiduri buelta ematea iguak. Hortxe da, bueltatu dio pelota, igoak Brañari, eta hor da sakera. Eroa, berriro sake oso ona, indarrakin eta ezkerpaetan sartu, tanto. Oso ondo sakatzen ari da, Braña, biek ere bai, baina Braña gehiagotan ari da eta askotan asmatzen ari da, sakean, hortxe duzu. Indarrin gurutzatua, ezkerparetan sartua, oso zaila, oso ongi Braña. Ordoa, bere azken sake egitera. Hortxe doa. Bota, berriro oso indartsu, erdira, eramandu ederkigoak. Berriro indartsu, Braña. Igoa, eramandu, nahiko indu. Brañak ordu berriro, ez du aprobetxatu. Erdira, indar handirik gabe. Igoa ondo ezkerrez. Ordu berriz ere indarrakin, Braña. Boleaz defensan igoa, ondo. Eta bi pareta legezarren kanpora atera zaio. Indarra gehiegi mandio eta kanpora alde indio. Aukera ona zen, baina gaizki atera zaio. Hor ikusiko duzu, legezarrin bi pareta mandio, baina oso kanpora alde indio. 7 eta 17. Eta orain igoak aprobetxatu horra duka. Saka zabalera, Braña Erne, eramandu ederki, ezkerpaetan sartu, igoa eskuinez, indar handirik gabe, boti boleo, Braña oso ongi indarrakin, igoak justo eraman, Braña berriz ere indartsu, igoa ezker gantxo eraman, Brañak indartsu berriz ere, oso pelotez ona, eraman du, igoak nahiko indu, Brañak ordu, aukera, eta hor bukatu da partidua. Ezker zaharra bikainakin, Brañak ederki bukatu du partidua. Oso indartsu dokatu du, eta gehiago izan da. Partidu guztian zehar dominatzailea gondu da, araitu da, eta... Bueno, Braña, zorionak, lehenbiziko gauza? Esker mile. Bueno, gustora ditu zara, ez? Bai. Gustora ikusten zaizun. Bai, gaur bai. Bueno, sakatu
ahitz ongi induzu. Bai, gaur eskun sartzen dut eta ongi atera zait. Bai, Bai. sake guztiak oso ongi intuzu. Bai, Hor, lehenbizian bertzia hasi zaizu antzintik, bai, ez dakit 3-4 tantoz antzinin hasi zaizu bertzia, mino zu ezara nerviostu eta ekin duzu eusten eta behila eman diozu buelta. bai. Eta, Bertze honetan nerviosten, nio gaur nahiko ongi. bai, Bai, ikusi zaizu denbora guzian bera bino gehiago dominatzen, pilotak gehiago jotzen zenun, abiadura handigukin eta ongi gustura ikusi zaizu. bai gaur eskutik ongi ateratzen zitzaitan eta gustura. Bueno. Eta eskuketa ongi. Bai, ezkerra pixka ukitu, baina ongi. Bueno, eta guain, izanen duzu denbora hori rekuperatzeko, eskua Bai. rekuperatzeko. Masakista joan eta ongi patzen garen berriz. Ederki, bueno, zorionak, Bai, eskerrik asko. Venga. Epailea pilotaria deika. Eta ordoaz. Paseilloa egiten nahi dira. Orain publikoa agurtu. Eta hortxe, posteko eman. Elkarreri. Eta ordo txapagora. Hau kadeteen arteko finala da. Iker Antzizar alde batetik gorriz, Erreka taldekoa, eta Paraguayo zazpigarrena, Urdinez Najerino taldekoa. Sakea Urdin, eta momentuatik bestera hasiko da partidua. Hortxe dituzue, elkarri besteko eman, eta hasiko da, partidua hasiko da. Ordoa, Paraguayo sakera. Partidiko lehenengo sakea. Da, bote egin, sakea, erdi-erdikoa, ondo utzi dio, Antzizarrek. Paraguayok bizi-bizi atzera. Ondo Antzizarrere eskuinez. Paraguayo eskuinez, atzera, lauterdiko marra bilatuz, ezkerrea sartu du, ondo utzi dio. Antzizarrek, Paraguayo berriro, eman dio, lauterdia bilatuz, oso ondo, atzeraka ondo utzi honek. Antzizarrek, Paraguayo ondo, eman dio berriz ere, airez ondo Antzizar. Paraguayo bizi-bizi txapa gainekoa, Antzizar ondo iritsi da eta atzera ondo ezkerrez Paraguayo. Antzizar, eskuinekin ondo eman dio, laute erdiko txapa ezkerrera sartuz gainera. Hortxe du aukera, dejada, ondo heldu da Paraguayo, baina ez du eramaterik izan. Ondo. Tanto gogorra eta polita lehenbizikoa. Biek ere bizi, biek ere defensan ondo. Hortxe duze, Antzizarrek, dejada, arroxa marra, baina nahiko izan da, tanto izateko. Orain pelota aldatu du, Antzizarrek. Paraguayo probatzen pixka bat. Holaxe. Ordoa, Antzizar. Lehenengo sake ateratzera. Ordoa. Sake ona, luzegia. Luzegia. Beti gora antzan eman dio eta indarra handiz eta pasa inda bostetik. Orain bertza aukera izanen du. Hortxe du Antzizar. Hortxe, ordo sakera. Bote txarra indio eta berriro pasa. Pasa eta falta, bigarren pasa. Bote txarra indio eta beti gora eman dionian berriz ere pasa inda. Bosgarren kuadrotik. Taroan Paraguayo pelota berekin jarra. Hortxe duzue. Hortxe duzue eta nola pasa den. Tanto
Bana eta Paraguayon sakea. Ordoa. Sake ona, ezker paretara azkar eta tanto. Oso sake ona. Oso sake ona. Bentxe duzu, errepikapenean, kusiko ze, indarrakin, ezker paretan sartu du, eta jotzeko momentun ezker paretan kontra ezin izan du ezer egin. Antzizarrek. 2-1. Hor da berriro, Paraguayo, sakea, pasa. Pasa egin du. Hortxe ze, hor da berriro. Hode txarra indio berriro. Ondan Zizar, eraman du. Bote labur txamarra. Ondan Zizar, Paraguayo airez ondo ezkerrez. Antzizarri gaina torri zailo baino ondo. Guain ezkerrez Paraguayo jarri da. Ezker zeharra bikaina. Oso tanto ona. Tantoa gaizki hasi du, sakea bote txarra inta justu sakadu eta ez du hori, baina orain oso ongi bukatu tantoa. Hortxe duzu, ezker zeharra, indarrez eta ongi gurutzatua pasa egin du. Antzizar. Hortxe doa Paraguayo berriz. Botegin, ondo indu botea. Ezker paetea atera zaio, ondo Antzizar. Ondo Paraguayo ezkerrez, oso ondo defensan Antzizar ere, eta bikaina. Ezker zeharra bikaina Paraguayorena. Oso ondo bukatu du. Indarrez eta zehaztasunez ezin izan du ezertxo ere egin hor Antzizarrek. Beira. Aukerako zuen, baino primeran gurutzatu du. Indarrakin eta bikain. Hor da Paraguayo. Botegin, sake ona berriro ere, Antzizarek, eta ez da heldu, txapara. Sake zaila zen, eusteko modukoa, bai, igual bai, baino zaila zen eta ezin izan dio, eutxi. Hortxe duzu, ezker paetan nola sartu duen, ezker paeta jota bera indu eta hor nola txapa jotzen duen. 5-1, Paraguayon alde. Hor doa. Sake ona berriro Paraguayok, eta zerbait bota araro indu hor, eta gila boterik gabe gelditu da, eta ezin izan du ezer egin Antzizarrek. Baina sake oso ona izan du da. Hor doa berriro Paraguayo. Botein, sake ona berriro ere, eta tanto berriro. Asmatzen ari da Paraguayo. Naiz sakin eta naiz pelote ere. Momentun gehiago da. Hortxe duzu. Sake bikaina berriz ere. Ezker paretan sartu da indarreakin eta oso ongi. Hor doa. Berriro, eta falta, oraingontan falta. Laburri gila. Oraingontan laburri gila terezaio. Indarra eman dio, baino txapatik oso hurbil. Eta ez da pasa pelota. Hortxe duzu. Hori pasatzea ja ezinezkoa da. Altura hortan, handia mamartzaio hor irua pasatzeko. Hortxe duzu, botileroakin. Aholku batzuk entzuten, eta pixka freskatzen ere bai, ura pixkatean, eta heldu da kantxara Paraguayo, baita Antzizar ere.
pixkat alde egin dio, tanto diferentzia polita da, baina hala ere oraindikan denbora bada, buelta emateko. Hortxe duzu. Ordo Antzizar sakera. Karreia pixket hartu, botein. Sake ona. Paraguayo oso ondo utzi dio. Hor pelota ona du. Dejada, azkarra eta ona, tanto. Ez ustean harrapatu du Paraguayo. Hortxe duzu. Atzera xamaren zegoen, eta keinua oso ongi indu, eta Paraguayo atzeraka jarria zen ja, eta zin izan du heldu. Ona dejada, ona tantua. Hiru eta zazpi. Epaila pixkot idortzen. Hor arriskutsu izaten da, bustia gelditzea eta gero hor irristak horren bate edo egiteko. Ordoa, Galartza sakera. Galartza barkatu. Antzizar. Hortxe, luzegia zango da, bai, luzegia. Betik gora bezala eman dio pixka bat eta bostetik atzera alde egin dio. Ordoa, bigarren sake egitera. Bote egin. Ondo, orango endan oso laburra, ona eta tanto. Suerte pixkatekin. Hirua justu pasatu du indarrez eta pelota gaiztua gelditu da eta Paraguayok ezin izan du utzi. Ikusi zazue. Hortxe da. Indarra hundi eman dio, Torreri eskerrak, justu pasada eta oso pelota zara gelditu da eusteko. Ordoa. Antzizar. Botegin. Sake ona, ezker batetek atea zaio alere, ondo eraman du, Paraguayok, eskuinez, luzatu du, ondo Paraguayo defensan, ezker batean sartuko zaio, ezkerrez, ondo Antzizar. Baina eskuinez Paraguayo ere bai, gauz ondirik ez dio egin, dejada ona Antzizarrek, eta tanto berriro. Tanto berriro. Dejada azkarra, eta ona. Bigarren botean eraman du. Hortxe duzu, dejada azkarra, ez ustean atzian zuen bera eta bigarren botean eraman du. Ona tantoa, Galartzarena. Eta badakar partidua. Bator, Antzizar ere, kantxara, atxeden txiki bat hartu ondoren, eta hor dira bie pres. Bentsa Antzizar. Badoa, sake eitera. Bote egin. Sake ona, ezker baitek ateaze onde utzi, Paraguayok. Antzizarrek ona du, emateko, eman dio. Erdira, onde utzi Paraguayok. Berriro ona eman dio. Antzizarrek, ezker batek sartu, baina ondo utzi dio Paraguayok. Berrirore indarrin, Antzizar, onde utzi dio Paraguayok. Baina ezkerrez, txapa gainekoa ondo. Eutsi, Paraguayok, eta tanto.
ikusiko duzu, ezen erreza, hor Paraguayok ondo sartu du ezker paretara, eta hor ezker paretan zerbait pixkat jaitsi zaio eta ezin izan du eraman, Antzizarrek. Ona tantua. Tanto ederra jokatu dute. Paraguayo berriro sakera. Eta motzegia. Motzegia berriz ere. Oparia, oraingo hontan. Hortxe, mentxe ikusiko duzu, botea ongi eragin dio, baino oso txapa gainetik bertan egin du. Eta hor ezinezkoa da, hirua pasatzea. Galartza ez da sake hauen. Galartza ez, Antzizar. Antzizarrek, saka, ezker paretetik ateako zaio, ondo eutxi Paraguayok. Antzizar ere ondo, Paraguayo ere bai, biekor bosti bostera, berriro ondo Antzizar, Paraguayo ere dejada iten saiatu da, baina oso arrua eta garbila, hor atzera eman dio Antzizarrek eta eutxi Paraguayok, Antzizarrek bi paretako eta txapazbira. Bi paretako egiten saiatu da, efektorekin, baina zaio ongi atera. Hortxe duzu, hor saiatzen da eta txapapera aldeiten dio. Etzun aukerarik hobena igual, baina hemen Paraguayo sakatzera. Ondo, ezker bateak atea zaio, ongi, eutxi ongi. Ezkerrez, Paraguayo, ongi gurutzatu eta bortxatu indu, Antzizar. Zokora orain dejada ezkerrez, Antzizar ondo, defensan. Orain, Antzizarrentzat aukera, eman dio. Paraguayo defensan. Antzizarre dejada ona, Paraguayok eutxi, ondo, nahiko indu. Orain, bi paretako moduko bat Antzizarrek, baina errexeldu da. Eta orain, dejada azkarra eta tanto Paraguayorena. Tantoa ona jokatu dute. Entxik ikusiko zuen. Antzizarren nola ala dejada egin, eta orain Paraguayok dejada azkarra eta ezker paretan sartu du boterik gabe utzi du ja. Paraguayo, ahulko batzuk entzuten. Antzizar ere bai, ez dugu ikusten, baina handago. Amar eta 6. Abantaila polita Paraguayorentzat. Bueltatu dira kantxera, bi pilotariak. Eta hortxe. Bueltatu dio pelota Paraguayori. Eta badoa. Ordoa. Botea. Sakia bikaina. Ondo utzi dio. Antzizarrek. Ordu pilota ona du. Ez du aprobetxatu. Antzizarren aukera orain. Txapa gainekoa, justo eta tanto. Zorte pixkatekin. Baina indarrakin eta boterik ez du egin dira. Hortxe duzu. Hor, dejada, eta hemen eman iten dio eta suerte pixkatekin ia boterik ere ez du egin. Zin izan du zer egin Paraguayok.
Hortxe Antzizar, bote batzuk egin eta ordoa. Sake ona, ezkerparetara, eta tanto. Ezin izan diutsi Paraguayok. Bentxe duzue. Sakea indarrakin, ezkerparetan sartu du, eta eusteko modukoa zen igual, baina bazun zailtasun handia. Hortxe. Urbildu da, Antzizar. Hortxe sake, ezberkaret askokin, onde utzi dio, Paraguayok. Hor berriz ere Antzizarrek eman dio, ezkerpeta sartu, pelota zaila, ondo, Paraguayo, eusten. Eskuinakin berriro, eman dio, Antzizarrek. Onde utzi, Paraguayok. Berriro ondo, Antzizar emanez. Ordu aukera, eta ona. Dejada onan. Zalantza batzuk izan dut ditu epailik, baina niri ona idutu zait. Hemendik behintzat, zuzenin, Orain ikusiko dugu, ber. Hortxe duzu, ondo utzi dio hor, pelota zaila. Eta hemen, bai, niretzako txapa gainen zen. Tanto ona jokatu du Antzizarrek. Eta azkenian eman diote, Paraguayori eman diote. Ba. Eta tanto. Azkenin tantoa Paraguayori eman diote aurrekoa. Falta eman diote Antzizarreri. Eta orain hemen errepikapena, saken errepikapena, sake ona. Eta ezkerparetan sartu, eta boterik gabila, hor ezin izan du ezer egin, Antzizarrek. Hor da, Paraguayo sakera, bote egin, sake ona berriz ere, ezkerra sartu du, ondo utzi dio, Antzizarrek, aukerako pelota, Paraguayok eman dio, Antzizarrek eutsi ongi, eskuinez Paraguayore, eskuinez Antzizar ere, pixkat arrotuta, sotamano Paraguayo, eskuinez Antzizar indartsu, ezkerrez indartsu Paraguayore, Antzizar ere oso indartsu, airez Paraguayo eta ezin eraman. Ezker paretan sartu zaio eta ezin izan du eraman, ezker airez. Bentxe duzu. Hor, ezker paretan sartzen zaio, jotzeko momentun eta ezin izan du eraman. Bedetzi eta Mabi. Eta beti eusten dio Antzizarrek partido joan gabe, Aurretik handa beti Paraguayo, baina sobera joan gabe eusten dio Antzizarrek. Hortxe, Antzizarrek. Hortxe sakatzera, Antzizar. Otegin, sake ona pasa, adierazi da epaileak. Orain publikoa kantatzen eta abesten ari da. Giro ona publikoaren artean ere. Ordo Antzizar sakatzera. Otegin, sake ezker paretaskokin, ondo utzi dio Paraguayok. Berrizera aukera Antzizarrek, eman dio, ezker batean sartu du, ondo eutsi. Ondo, Antzizar ere, ezkerrekin zabaldu, baina ondo moldatu da. Antzizar, ezkerrekin berriro txoko aldera, ondo moldatu da Antzizar.
Orain, ezker zeharra bikaina Paraguaiorena. Oso ongi bukatu du tantua. Mentxe ikusiko duzu. Ezkerrez jarri da, eta ezker zeharra bikaina. Oso ondo bukatu du tantua. Hor aurre hortan pixkat hobeto moldatzen ari da Paraguaio Antzizar baino. Pixkat erosogo ikusten dut aurreko joko hortan. Hortxe Paraguaio sakera. Bote egin. Ona sakea, ezker batean sartu du ondo, eutxi, nahiko indo. Berriro Paraguaiok, bi pareta efektu askoekin eta tanto. Tanto ona jokatu du Paraguaiok. Ongi sakatu eta bukaeran ere oso ongi asmatu du. Bi pareteko hortxe duzu, efektu askoekin eta Antzizarek ezin izan du ailetu. Voltatu dio, berriz ere diferentzi polita lortu du Paraguaiok. Ordoa. Sake ona berriro ere, ezker batea ateazio, ondo utzi dio Antzizarrek. Ordo eskuinez ondo berriz ere, saiatu da dejada zabalean, errex heldu da Antzizar, eta bortxatu gainera. Eta orain ezker zeharra, ona eta ez da heldu azkenean. Ezker zeharra ona Antzizarrena. Eta Paraguaio heldu da, indarra handia eginta eta hortxe ikusiko dugu. Ezker zeharra ona eta Paraguaioren eginala eta kanpora alde indio. Hortxe duzue, bi protagonistak. Ura pixkatean eta beti aurretik da Paraguaio, baina Antzizarrek lortzen du beti partidua joan aurretik eustea. Oraindik diferentzia handia ez da. Batek lau tanto partidu bukatzeko eta bestek lau tanto berdintzeko. Amar eta malau, ordoa, Antzizar, sakera. Bote, sakein, sake ona, ezker batean sartu du indarrakin eta tanto. Ezker batean oso ongi sartu du, indarrakin gainera eta tanto garrantzitsua, beretzako. Hortxe zuen. Bikain sakatua. Ezkerpa eta fiskotatea zailo, baina zaila zen. Ordoa berriro ere. Antzizar. Bote egin. Sake, ezkerpa egiteko zailo. Indarrekin nahiko indu, altxa du erki. Paraguaiok, hor berriro, dejada, ona. Eta tanto. Ausart jokatzen nahi da orain. Eta dejadakin asmatzen nahi da. Mentxe ikusiko duzu. Atzerako keinu egin eta dejada azkarra eta ona. Ezin izan du zer egin Paraguaiok. 12 eta 14. Oran pixkat hori, frontoia lehortzen ari dira berriro.
Bere burua botate izerdikin dena guztia gelditu da eta bi pilotariak kantxan. Eta frontoiko eta hemen doa. Antzizar berriro sakera. Otein, sakadu, sake ona eta pasa, adierazi du epaileak. Sake ona zen, baina pasa izan duela adierazi du. Hortxe da berriro. Ja, bigarren hontan. Sakatu, oso sake ona, ezkerpetan sartu du, ederki utzi dio Paraguayok, aukera berriz ere Antzizarrek, eman dio, onde utzi Paraguayok, ezkerpetan sartu gainera, ez, eskuinekin jo dio, erra eman dio, eta pasa. Pasa eginda. Indarra eta pelotazo oso ona zen, minio, justo pasa eginda. Da tanto Paraguayorentzat. Hortxe duze. Justo, baina pasa eginda garbi. Tanto garrantzitsua zen. Hor da Paraguayo orain, sakera. 15 eta 12. Paraguayo botein, sake ona da. Ondo utzi dio, Antzizarrek, ondo. Aukera berriz ere Paraguayotza, bote txarrein dio, dejada, eta tanto. Ondo moldatu da Paraguayo. Sakeari ondo utzi dio, Antzizarrek, eta hor aukerako bazirudun, baina bote txar xamarra indu, baina ondo moldatu da eta dejada oso ondo indu. Antzizar hor zegon, Eta oraintxe bai, 16 eta 12ko alde hori, ez dakit erabakarria ez den izango. Hor da Paraguayo. Botein, sake ona, eta eskuinez, baina ez du eraman. Eskuinez hartzea lortu du, baina ez du eramarterik izan. Hortxe duze. Ezkerpaetan azkeneko amendun eta atera zaio eskuinera, baina pixkat barren aldera eta ezin izan du eraman. Eta orain azkeneko sakea Paraguayorentzat. Eta partidu orantxe bai oso bideratu edula. Hortxe da, txalota artean. Sakadu, ezkerpa eta askokin. Antzizarrek ondo utzi dio. Ederki Paraguayore, aukera Antzizarrentzat orain, dejada ona. Ondo, Paraguayo, defensan, Antzizar ezker zeharra, eta tanto. Eldu da, mira, hortxe duzu. Eldu da, baina txapapera alde egin dio. Eta orain Antzizar sakera. Oraintxe zuzendu dute markagailua. 13 eta 17 da, bai. Antzizar, sake ona, Paraguayok eutsi ondo. Antzizarra aukera berriro, eman dio, txapa gainean ondo eutsi, Paraguayok. Antzizar berriro, indarrin, eman dio, ezker paretan sartu, eta aleatu da, eman dio berriz Antzizarrek, ezker aire ondo Paraguayo, oan boleaz ondo Antzizar, sotamano Antzizarrek,
Paraguayo botez eta gaina etorri zaio, eta bukatu da partidua. Hortxe bukatu da partidua. Hortxe, pozik. Irabazlea, bueno, bilek ere pozik egoteko modun daude, partidu polita indute. Bueno, Paraguayo, enhorabuena lo primero. Gracias. Te he visto desde el principio muy bien, confiado, sacando bien, que eso es muy importante. Sí, bueno, al final era importante empezar así porque si empezaba un poco frío, Iker es un pelotarí que empieza siempre a tope y se te pueden empezar poniendo 7-0 y eso es muy difícil de remontar. Muy bien, luego aparte en el peloteo también los dos habéis estado bien, pero yo te he visto siempre a ti como más dominador. Bueno, sí, la verdad es que estaba con confianza hoy y bueno, Iker también ha jugado bien, pero yo me he encontrado bastante cómodo, a gusto. Habéis hecho un partido bueno, sí. Bueno, al final la diferencia bastante holgada. De todas maneras, has ido todo el rato por delante en el marcador, pero no conseguías irte definitivamente. Pero bueno, al final has conseguido lo que querías, ¿no? Sí, sí. Bueno, eso, había que empezar así porque de Iker no te vas muy fácil y si no empezaba así y seguía en la línea, se me iba. Pues nada, enhorabuena, ¿eh? Gracias. Venga. Bueno. Pelotariak epailekin zalantzak argitzen, eta astera da partidua. Hor da, Zabaleta sakean, sake ona, ezker bateak atea zaio, Ituarteko ondo jaso. Zabaletak airez indarrian, Ituartek eraman, ezker suerte pixkatekin, baina ondo. Zabaleta ondo moldatu da. Ituarteri suerte pixkatekin bi paretako atera zaio, nahiko Zabalera, baina Zabaleta ondo moldatu da eta txapagaineko ezkerre xokora sartuz, tanto egin du. Hortxe duzu. Etzen erresa, irristatu inda gero, jota gero, baina nada, bueltan da seitun. Hortxe Zabaleta sakera. Ordoa, erdi-erdiko sakea, Ituarteko ondo utzi, pasatzen utzi dio eta ona izan du da. Tanto Ituarten alde. Ondo utzi dio Ituartek, luze, eta Zabaletak pasatzen utzi dio, baina ez du asmatu. Bana markagailuan. Hor da Ituarte. Sake ona, ezker paretara, ondo jaso du Zabaletak. Ituarte boti boleoz. Zabaletak bi paretakoa, erdi samarren gelditu da. Ezkerrez indartsu Zabaleta, Ituarte jaso. Zabaleta agintzen. Ituartek ondo ezker paretara, ezker airez. Eta bi paretako utxein da orango Zabaletak. Tanto peloteatu eta polita indute. Hortxe eraman du eta hemen da
Biparete egiten saiatu dena. Etzen egokiena igual biparete egiteko, baina behintzat gaizki atera zaio. 2-1, Ituarten alde. Hortxe Ituarte sakera. Botegin, sake hona da, ondo Zabaleta, baina gora joan zaio. Ondo utzi dio, baina gora joan zaio. Hortxe duze. Sake ona, azkarra, gurutzatua, eta ondo sartu dio, ondo utzi dio, baina gora joan zaio justu. Hortxe sakera, Ituarte. Botegin, Zabaleta sakea, oso zaila, ondo Zabaleta, Ernez egon. Eta orain ezker gantxo saiatu da, Ituarte eta txapazpira joan zaio. Baina Zabaletak merita handiko errestu egin du, Ernez egon, Zabaleko sakea etzen erresa, eta Ernez egon eta ondo eraman du, eta hortxe duzu, ezker gantxuan saiakera eta txapazpira nola joan zaio. 2-3. Zabaleta sakera. Botegin, sake ona da. Eutsi du Ituartek ondo. Zabaleta ezkerrekin, ongi zabaldu. Boleaz Ituarte ondo. Zabaletak txapa gainekoa, Ituartek ezker batera sartu. Eta ondo Zabaletare, ezker gantxua Ituartek, eta tanto zoragarria. Oso tanto erra jokatu dute, eta bukaera zoragarria izan du da. Hore, beha, ze pelota zaila jaso du nor Zabaletak, eta gero ezker gantxoz bilai baten da, Ituarte, eta bikain gurutzatzen du. Oso tanto bolita. Hortxe da Ituarte. Sake ona berriz ere. Ondo jaso du Zabaletak. Ituarte ezkerrez. Xokoan utzi du. Zabaleta heldu da errex. Eman dio eta orain defensan Ituarte. Zabaletak ez du gozatu ezker gantxua. Ituartek boti boleoz ondo sartu du ezkerrera. Eta ona eta ez da sartu. Zabaletak Ituartek oso ondo zabaldu du, eta Zabaleta heldu da, merito askokin, mino bazterrera joan zaio. Txapa gainera justu, hemen txikusiko zu. Hemen zabaltzen du ederki, etzen erresa, hor jasotzen du, baino lurreko txapa jotzen du. Kontrakantxoko txapa. Abantailatxoa Ituarten alde. Hortxe Ituarte sakera. Botegin, sake hona da. Ondo Zabaleta, erki utzi dio. Ituarte boleaz, eman dio. Ezkerre Zabaleta eta txapapera. Hortxe, boleaz nola ematen dion. Ezkerrez jarri da. Besagainez baino txapazpira joan zaio. Zabaletari. Ordo sakera, Ituarte. Botegin.
Sake ezker pareta gehitxokin, erki iramandu Zabaletak, boleaz Ituarte, hor da Zabaleta, ezkerrez jaso, gantxua Ituartek, jaso berriz ere Zabaletak, orain gontan defensan, Zabaleta Zabaletik, txapa gaineko bikaina, eta orain ezkerrez bikain, txokotik txokora, Ituartek tantuak autu du. Hortxe duzu, etzen erresa pelota, baina Ituarteko oso ongi sartu dio ezkerra eta xuxen ezker paretan barna pasaindu eta tanto sartu du. Pelotariek atxeden txiki bat hartzen. Giro bikaina dugu armailetan. Lagunak animatzen bere pelotariak eta giro bikaina. Horrela gustu ematen du. Mendira kantxan bi pelotare berriro, hor da sakera Ituarte. 7 eta 2. Botegin, sakea ongi sartu du ezker paretan, indarrez eta tanto. Mentxe errepikapena, sakea ezker paretan nola sartzen duen, eta Zabaletak ezin izan diutsi. Hor da Ituarte sakera. Otegin, berriro sake ona, eskuinakin eramandu orangontan, ezkerrez jarri da, eta ezkerrez txokora saiatu den hortan, txapa beraldein dio. Oantxe ikusiko duzu. Hor jasotzen du eskuinez, Zabaletak, hemen ezkerrez jartzen da, Ituarte, eta hor txokora saiatu denin, azpira aldein dio. Ezen gaizki egina, baina gaizki ateri zaio. Hor da Zabaleta sakera. Zabaleta sakatu, ondo utzi dio. Ezker gantxo Zabaleta ongi, ezker paretan kontra. Ezkerrez Ituartere ongi, indarra emanez, eta kanpora aldein dio Zabaletari. Eman indio ezkerrez Ituartek eta gainera pixkat etorri zaio Zabaletari. Hementxe. Atzerak aldu zen eta Zabalera aldein dio. Hortxe sakera Ituarte. Sakea, ezkerrez, eta ezin jaso. Hortxe duze. Ituarten sakea eta Zabaletak ezkerrez ezin jaso. Pixka bat partidutik atera eta ikusten dugu momentu honetan Zabaleta. Amarta iru, markailu arriskutsua beretzako. Hor da Ituarte. Sake ona, luzegia. Epaiak luzegia dio. Berriro sakatu beharko du.
Ea, bigarren sakea, Ituartek. Laburra, ona, eta tanto. Oso ongi sartu du, indarrakin ezkerrera, ezker paretara. Eta hor gauzak beti zail dire. Hor txeduze. Indarrakin, motxin, eta ezker pareta jo ondotik asko jaisten da, eta ezin jaso Zabaletak. Sake bikaina. Hor da Ituarte sakera. Berriro sake ona, ondo jaso du bangoan Zabaletak. Ezker gantxo, Ituarte ona, heldu da, Zabaleta errex, dejada, zokora. Ezkerrez ongi moldatu ditu arte, baita Zabaletare, Zabaletak eskuinez orain hemen Zabalin, ondo, eman dio, bolea zeherki defenditu da Ituarte, eta orain dejada oso arrua, eta tanto Ituarte nintzat. Zabaletak dejada arroi egin du, eta gero traba pixka bat nahi gabe nik uste. Mentxe ikusiko duzu, orain traba pixkote egiten dio hor. Ituarten jarraitzaileak kejatu dire fuerte, berare pixkot bai, baina bueno, ez da ezer gertatu. Tanto bere alde erori da. Eta abantaila ederra lortu du Ituartek. 12 eta 3. Orain atxeden aldi txiki bat hartzen pelotariak. Bat kanporateri da, haize pixkot hartzera. Ez dago bero handi egirik, baina hor barruan daudenak beti sumatuko dute. Ituarte bueltatu da kantxara, baita Zabaletare. Oraintxe du buelta emateko ordua Zabaletak. Gehiago uzten baldin badu partidu joaten, gerota zailago izanen du, hori dudik ez da. Sakera, Ituarte, sake ezker batetik atea zaio ongi eutsi dio Zabaletak. Boleaz indarrez, Ituarte. Zabaletak ere txapagaineko indarrez, ezkerrez ongi, Ituarte, boleaz Ituarte orain, ezkerrera, ongi altxadu Zabaletak, ezker gantxo, zokora, Ituartek, ezkerre Zabaleta ongi, Ituarte berriz ere ongi, txapagaineko ona, oain ezker gantxun bila, eta txokoan oso ongi bukatu dutantua. Oso ongi ari da Ituarte. Buruz jokatzen eta lasai eta ongi, hortxe duzu. Lehenengo eskuinakin nola bortxatu duen, eta orain ezker gantxo bila joan, eta zokotik oso ongi engainatu du. Hor da sakera, Ituarte. Sake ona berriro ere, ezkerpetan sartu du eta tanto. Bazirudin eramateko modukoa zela, baina ezin izan du eraman. Hemen txikusiko zuen. Nola sartzen duen ezkerparetan, zaila zen, atera zailo, baina ezin izan diutsi. Eta partidua gerota zailago Zabaletantzat. Ordoa.
Ituarte, sakia, egun deutsi dio, baina gora joan zaio. Orain gontan, sakia eramateko modukoa zen, ezker paretatik atea zaio, eta eskua ondo sartu dio, baina gora aldein dio. 15 eta 3. Eta abantaila gerozta handiagoa eta gerota zailagoa partiduri buelta emateko. Ordo, Ituarte, sakera, bote laburtze, ona pasada, ona, eta ondo eutsi dio, Ituarte boleaz orain, eskuinez bi pareta, ona Zabaletak. Hortxe duzu, boleaz, ongi, eta hemen Zabaletak, ezker paretakin, bi paretako bikaina. Efektuakin oso ongi atea zaio. Arrisko batzuk hartuta, baina oso ongi atea zaio. Zerbait pensatu gara dauka, markailuri buelta eman nahi baldin badio. Hortxe do sakara. Sake ezker pareta gehiagikin, ondo altxa Ituarbe. Zabaleta, ezkera, eta... Tanto, Ituartek ezkerrekin orangoentak txapazpira, bota du. Hortxe, nola sartzen duen ezker paretan, Zabaletak. Hor, atera zaio, baina Zabalera jokaldi egiten hasi da eta txapapera aldein dio. Hor da Zabaleta, sakera. Sake ona, eta tanto. Partidua gelditzen saiatu da. Ituarte, baina juezak epailak ez di utzi. Hortxe duzu. Sake ez tanto. Eta sake ondoren ezin gelditu partidua. Hortxe Zabaleta, luzegia. Hor da, bigarren sagitera. Hau sartu du, ongi, ezker baretara. Ezker gantxon bila, Zabaleta, ona, ezker gantxoa, baina ondo defenditu du, berriz ere ezkerrakin Zabalera, baina kanpora alde indio. Ezker gantxoa ona sartu du, baina hortxe duzu, baina Ituartek ondo defenditu du. Eta gero ezker paretatik saiatu denin berriz zabaltzen, alde indio kanpora. Hor da, Ituarte. Sakea, ona, oso sakea ona, ongi utzi dio Zabaletak, ezker airen bila, ez du guruzatu, eta oran bi pareta, Zabaletak eta tanto, bikaina tantoa. Bikaina tantoa. Hortxe duzu, Zabaletak ez du guruzatu gantxoa, eta nola bi pareta efektuakin nola induen. Oso tanto polita.
Aholku batzuk entzun eta gero, eta deskanso pixka bat hartuta gero, berriro kantxara, bi pelotariak. Hor da Zabaleta sakera. Hote egin, pixka barura indio, baina ona, sake ona luzea, ondo eraman du Ituartek, ezker gantxo eta bikaina. Ezker gantxoan bila joan da Zabaleta eta txokoan oso ongi utzi du. Hor txeuze. Primeran egin du movimendua, oso polita izan du da. Hor da Zabaleta. Sake ona, ezkerrez ondo utzi Ituartek, ezker gantxo berriro, Zabalera, Ituarte iritsi, merito handiakin, Zabalera, eta kanpora. Ituarte gauza zaila egin du. Defensan ibili ondoren, saiatu da azkeneko honetan ezker hortxe, hementxe ikusiko dugu. Defensan ibili da, oso pelota zaila, eta hor saiatu da bi pareteko egiten, baina kanpora alde egin dio. Merituko defensa egin du, Ituartek. Hor da Zabaleta sakera. Sake ona, Ituarteko ondo utzi, bolea Zabaleta, txapa gainean, ondo Ituarte, pelota gaiztu jarri dio, ondo eraman honek, Zabaletak, berriro Zabaleta ondo defensan, Ituarte, laugarren kuadrotik, bi paleta saiatu dut, txapapera. Mentxe ikusiko ze. Atzerak atorri eta arrisko handiak hartuz, bi parete egiten saiatu da, lege zarrin eta txapapera joan alde indio. Eta orain, tanto batzuk, Zabaletan alde, eta partidua pixka bat, abantaila pixka bat gaitsi du. Hortxe Zabaleta sakera. Dein, sake ona, ezker paretara, ondo utzi dio Ituartek. Bolea Zabaleta, bolea ona, ezkerrez Ituarte ondo zabalduz. Zabaletik xokora Zabaletak, eta orain gantxun bila, gantxo ez sobera ona, eta orain Ituartek ezker ziarra, eta dejada ona, oso tanto ona jokatzen nahi dire, eta biparetaz bukatu du, airez biparetaz bukatu du, Zabaletak oso tanto polita egin dute. Hortxe duze. Pelota zailara heldu da Ituarte, eta orain ja, dena bere alde zuen, baina ondo inbartzen da, ondo indu. Orain atxeden aldira. Aholku batzuk entzun. Eta boladatxo honin dago Zabaleta. Ea horreri jarraipena ematen dion.
Orain igual Ituarte pixka nekategua ikusten da, Zabaleta baino, ez dakit? Hortxe da Zabaleta sakera. Sakea, oso laburra, erdi-erdikoa, erki altxatu ditu artek, ezker gantxo ona, erdi xamarrera, ditu artek zoko aldera ondo, boleaz defenditu da, Zabaleta, dejada ona ditu artena, eta tanto. Ezkerrez xokora, oso ongi utzi du, atzean zuen Zabaleta, eta oso ongi induz txokoan pausatzi hori. Hortxe duzu. Primeran utzi du. Oso tanto ona. Berriro ere, atxeen aldi tiki bat hartu eta pelotaria kantxara. Epaileak zola sekatzeko hori, erran dio Fontoiko arduraunari eta sekatu eta berriz tanto azteko pres. Ordo baitu arte sakera. Sake erdi-erdikoa. Ongi utzi, Zabaletak, ezker gantxoa, ona zokora, Zabaleta, eta ezin heldu. Tanto ona itu arterena. Hortxe duzen. Ongi utzi dio sakeari. Eta gero itu arteren ezker gantxoa oso ona. Txokoan eta Zabaletak ezin heldu. Hortxe da sakera, itu arte, sake ona, ezker paretara, ongi altxadu Zabaletak, ezker gantxo zokora, itu arte, altxadu Zabaletak, Zabaletak txokora, itu artek ezkerrez alden bezala, Zabaletak bere bururi denbora emanez atzera, itu arte ongi, bi pareta, ona, ez, epaileak txartzat emandu. Epaileak txartzat emandu. Niri zalantza gelditu zait eta bino epaileak txartzat emandu, orantxe ikusiko dugu. Hortxe duze, biparetakoa, arroz xamarra, eta hor ezin dugu ikusi. Epaile berak traba iten digu. Baina epaileak zalantzarik gabe altxadu. Hori importante izaten da holako kasotan. Epaileak zalantzarik gabe altxadu. Eta tanto abeintzat, itu arten alde. Emerez eta maika. Itu arte pixka eta txeinez. Hor da berriz esakera. Sake ona. Ezker paretan, ondo utzi dio Zabaletak, ezker gantxon bila, eta ze ona. Ezker gantxon
bilai bezala inda, eta gero boleaz azkeneko momentun aldatu, eta boleaz bukatu du txokuan, ezkerrakin. Oantxe ikusiko duzue. Oso tanto ona, oso zaila da hori. Azkeneko momentu arte, eta azkeneko momentun aldatu, eta boleaz txokora. Hori oso zaila da, oso ongi indu. Hor da sakera, Ituarte, sake ona, ezkerpatan sartu du, ondo atea zaio, ondo eutxi, Zabaletak, eskuinez, berriz ezokora, Zabaletak eskuinez, bere berure denbora emanez, altura pixkot hartu, ezker gantxo ona, eta tanto. Ezker gantxo ona Ituarterena eta Zabaletare tanto. Hortxe duze. Hortxe, ezker gantxoa, ondo uzten du, baziruden heldu aletu hartzula, baina ezin izan du aletu jokalde iten ere saiatu da noski, eta ez aio ondo atera. Bueno, Ituarteren azken sakea. Hortxe duze, txalo artean, hortxe doa. Sake ona, ezker batan sartu du, ongi eutxi dio, Zabaletak, boleaz, Ituarte, ona, bolea ona, Zabaletak ongi eutxi, baina ezker aire sartu da, Ituarte, hor du aukera, ez du sobera ongi aprobetxatu Zabaletak, berriz ere bai, aukera, eskuinakin, bipareta, eta tanto, efekta handiakin, eta engainatu indu Ituarte. Mentxik ikusiko duzu. Efektu handiakin eta engainatu indu Ituarte. Abiatu inda, minio zin izan du, aletu. Hortxe da Zabaleta sakera. Eta falta. Sake matxegia, indu azkenekoa. Bueno. Ituarte txabeldu. Ituarten jarraitzailik. Kantxan sartu dira eta denak konten. Iragazlea beti konten. Hortxe duze, eta sake laburra nola indun. Azkenekoa. Bueno, lehenbiziko gauza zorionak, Ituarte? Eskerri asko. Bueno, lehenbiziko momentutik, antzinetik, aurretik joan zara, eta hori abantaila handia, ez? Bai, gaur sakekin asko asmatuet, gero ja peloteuen be asmatuot, bat emat txapa, baina bestela ondo botatakoa geixenak. Bai, lehenbiziko momentutik oso ongi ikusi zatugu, eta bertzi ere ongi aritu da, baina zu beti hobeki ozuk, tantuan nagusitasuna beti zuk zenun. Hala ere, momento bat izan du da hor, pixko bat urbildure ez, baina tanto batzuk segilan indizkizu,
Eta momentu hartan ikusi zaitu igual pixka bat ola nekatu edo urduri edo zalantzen bat sartuta. Bai, urduri beti. Hau ambienta asko dago, final bata, eta beak peligro dauka. Beha saki daukonien be ikusi da ataka handia indauela, eta peligroa beti dago. Sakea daukana bestea, kontu zibili behar da beti. Ederki, azkenean edozin moduz, abantaila dezentiakin irabazi duzu partidua beldurrik pasatu gabe, beldurra hondirik pasatu gabe. Bai, partidua ondo junda, eneukan oso sentsazio ona, belauna pixkat minduta eta movimentutan lento ibilinaz, baina jokoa lagundu dit eta eskerrak asmatuta ibilinazela. Bueno, ederki, nada, zorionak eta guan belaun hori sendatu. Bai, eskerrik asko. Venga, jo. Hortxe doaz. Paseo txoa egin. Zaleak agurtu. Elkarri bosteko eman. Eta txapa gora. Urdin, sake urdin. Sakea Unas Madina kateako du. Hortxe, partidu astera da. Madina sakera. Sakea, ezkerpa eta pixko din, luzegia. Epaileak eskua jaso du, eta luzegia. Hortxe Madina, bigarren sakeitera. Bigarren sakea ondo, ona, eskuinez jaso du, ez du jasotzerik izan Egurrolak. Eskuina sartu izanen du da, sartu ahal izan da, baina gainera etorri zaio pixka bat eta tokirik gabe gelditu da eta kanpora. Hor da berriz ere. Madina sakera, sake ona ezkerpetan sartu du, oso ona sakea. Ezin izan du ezer egin hor, Egurrolak. Hortxe duze. Bote egin, sake oso ona ateri du. Indarrakin eta ezker paretara guruzatua bikaina. Hortxe Madina berriro. Berriz sake ona, atera zaio, eutsi dia ongi, Egurrolak, ezker paretatik, ongi atera du Madinak, ongi eskuinakin Egurrolare, dominatu indu, orain ezkerrez jarri da Egurrola, zabaldu, hor da Madina eta txapara bota du. Errez heldu da Madina ezker zeharra hortara, baina gero jokaldia egiten saiatu denin txapara joan zaio. Hortxe duze. Ezker zeharra, Egurrolak, erdi xamarren gelditu zaio, hortzen Madina, jokaldi egiten saiatu da, kontrarasun eta txapa jo dio. Hor da Egurrola sakera. Ona, sakia, ezker batean sartu du, ondo, eutsi dio, Madinak, ezkerrez ongi, Egurrola defensan, Madina guan berriz ezkerrez, denbora emanez bere bururi, Egurrola boleaz, Madinak eman dio eskuinez, Egurrola ezkerrez defensaz, ondo. Madina berriro eman dio, ezker txokora ezkerrea sartu du. Boleaz orain,
Eskuinez Egurrola luze, ezkerrez defensan Madina, dejada bikaina Egurrolak. Jokaldi bikaina, so zaila zen. Pixkat moz gelditu zaio eta dejada bikaina tere du efektukin. Bentsi ikusiko dugu. Pixkat labur gelditzen zaio, baina zeo ongi indun. Efektokin dekada bikaina. Hortzen Madina, Ezin izan da alietu. Hor da Egurrola. Hor da, sake bikaina, ondo utzi dio Madinak, eta gora joan zaio. Ederki utzi dio, sake oso zaila zen, bino, gora joan zaio. Hortxe duzu. Hortxe Egurrola sakera. Sakatu, luze xamar, sake ona, eutsi dio, Madinak, nahiko indu. Dejada, Egurrolak, Madina ongi ezkerrekin, ezkertik ezkerrea eta tanto. Bikain Madina. Oso ongi Madina. Hortxe Madina sakera. Hor duzu, eskuinera nahi teginan ikuste, baina luzegi atera du. Bigarren. Eskuinera, baina ez du eramaterik izan Egurrolak. Efektuekin eramaten saiatu da, eta eramateko sakea zen, erdi-erdiko sakea zen, indarrez, baina hala eramateko zen, baina hor ez dakit efektuekin oze saiatu den eta ez da heldu pelota. Hortxe Madina, berriro. Sake ona, eutsi dio, ez, txapara. Sake ona zen eta hortxe errepikapena. Sake bikaina. Ongi sartu dio eskua, baina ez da nahiko izan. Txapan jodu. Hor Madina sakera berriro. Sake ona, baina eskuinez gainera etorri eta hor ez dakit ze postura berriz ere bazirudin efektokin nahizula. Saiatu, ez du lortu. Ezkerrez Madina ongi defensan, Egurrola atakin orain, ezker gantxukin. Ezker, hortxe eta tanto. Hor, ezin Madinak. Ezkerrez Madinak nahiko indu, baina ez da helduko. Sake ona Egurrolarena. Bost eta 6. Eta badirudi Madina hobeto ari dela partidun, baina markagailun ez da hori nabaritzen. Hortxe Egurrola sakera. Sake, erdi-erdiko sakea. Ara eta ezin eutsi. Madinak ezin eutsi. Bera alde indio. Hortxe. Eskuinez erdi-erdiko sakea eta hor alde indio, bera alde indio. Zagit eskua konfiantzakin sartute dio hor. Eskuinakin, guan gontan ondo, eutsi dio eta bikaina. Sotamano ezkerrez, dejada bikaina indu oso jokaldi zaila. Hortxe.
Sakiari esten dio Madinak, eta airean bilai baten da, eta azkeneko momentun aldatu, eta ezker... Paretan sartua, ederki utzi dio Madinak ederki bokatu du bi paretaz. Efektu handiakin oso ongin du jokaldia. Eta nahiko egin du hor eramatiakin, eta hemen efektukin bi pareta bikaina. Hor da Madina sakera. Madina ezkerrekin oso ongi eta tanto. Madinakin ezkerrekin zabaldu eta Egurrola Sotamanoz eskuinera jokalditen saiatu denin azpira alde indio. Hortxe. Dejada azkarra eta ezkerre zabaldu du ongi eta hor berriz Sotamanoz saiatu denin jokaldi egiten azpira joan zaio. Ordo, sakera, Madina. Paretan asko atera zaio, berak uste baino gehiago. Eta ezkerra ez du behar demazala sartzerik izan. Hortxe, gorputzara etorri zaio, eta ezker paretara behiratu. Ona, Madinak ezker paretara sartu, gantxoz Egurrola defensan, Madin paretakoa eta bikaina. Tanto bikaina. Oso ongi egina. Efektu handiakin eta Egurrola abiatu da, baina ezin ailegutu inondik inora. Oso urruti gelditu zaio. Egurrola bueltatu da kantxara, txaloz hartin. Bere jarraitzaileek animatzen dute. Eta hemen dator Madinare. Hortxe Madina sakera. Bot egin, sake bigina, eskarperet ateri zaio, ederki utzi die Egurrolak, ezkerrez gantxo Madinak doi aletu da, aukerako Egurrolak ez du ongi aprobetxatu, ezkerrez ongi defensan, Madina, ezker zeharra saiatu da hori, baina ez du lortu, ezker gantxo orain Madinak, defensan Egurrola, Madina egurrean, Madinak airez berriz ere, Egurrolak ere ezker gantxo bikaina eta tanto azkenean. Madina egondu da tanto guztian dominatzen eta azkenin tantoa Egurrola lortu du. Azkenin, txak, ezker gantxo bikaina Egurrolak. Txokoan utzi duna. Egurrola sakera. Sake ona, ondo utzi dio, Madinak, eskuinetik zabaletik Egurrolak ongi, Madina defensan, Madina bentzat pelota ona, dejada zabalean baino arro xamarra, Egurrola beste deja, tanto. Xamarra, Madinak eta Egurrola errez iritsi eta beste dejada oso ona, tanto.
Hortxe Egurrola sakera. Sakea, erdierdiko sakea. Ezker ez dutxu dio ongi Madinak. Ezker gantxo Egurrolak. Madinak eskuinez. Zokora gora. Hor da, Madina sakera. Bote egin. Sake ezker paretak egitxokin. Gaina, tanto. Zin izan du eraman. Ara? Bote egin. Baina, pasa. Epaiak pasadela dirazi du. Bigarren sakera Madina. Ea. Hor da, sakea labur-laburra, oso zaila, onda Madina ez dio ongi eman, oain Egurrolaz ezkerrez ongi, dominezera pasada, oain Egurrolak atzetik eskuinez berriz, ezker gantxua Madinak. Bi pelotariak atxeden hartzera. Madina bueltatu da kantxara. Epailea Egurrolarire etortzeko, kantxara bueltatzeko agintzen nahi zaio, eta bueltatu da. Hortxe Egurrola sakera. Bote egin, sake ona, ezker pareta sartu du, ongi. Madina, Egurrola ezkerrera, ongi. Ezker paretan barna, txokotik txokora, oso ongi indu jokaldia. Sakera, sake ona, Madinak ederki jaso, ezker gantxun bila Egurrola, ez du sobera gurutzatu, heldu da ongi Madina, boleaz, utxa eta tanto. Egurrolak boleaz utxa eta zabalean tanto lortu du. Hortxe duzen. Boleaz golpia tira dio eta utxa eta justu txapa gainera eta tanto. Markamen eskatu du, baina horrek ere balio du. Hortxe sakera. Ondo utzi dio Madinak. Eskuinez orain Egurrola, txapa gainekoa, zaila zen eta tanto. Hortxe duzen. Txapa gainera, indarrez, eta bote oso txikia egin du, eta ez dio. Ez du jasotzerik izan, Madinak. Ona sakia, ongi utzi dio Madinak, ordu aukera, Egurrolak, tanto bikaina. Dejada indarrez sokora egin eta tanto, engainatu egin du. Bipareta egiteko gesto berdinakin. Hortxe Egurrola, sake bikaina Egurrolana, eta tanto orain hontan. Egurrola sakera. Bote egin, sake ona, ezker eta tanto.
hortxe sakera. Berriro ere. Aire bila dio eta Zabalera sakatu du eta kanpora. Lehenbiziko Madina aire zerrestatzera abiatu da, eta nik Egurrolak ez dakit ikusi indun, norbaitek zerbait esan dion, eta Zabalera sakatzen saiatu da, eta kanpora bota du. Kanpora alde indio. Hortxe duzu. Hor nola aurreratu den Madina, eta Zabalera saiatu denin, kanpora alde indio, Egurrolari. Orain hortan Madina sakera. Madina sake ona, ezker paretetik atera zaio, ondo, eutxi. Eskuinez Madina berriro, txapa gainekoa, ezkerrez ongi. Eskuinez Madina oso ongi airez eta tanto. Hortxe duzen. Indarrin. Eta tanto batera jarri da. Hor da Madina sakera. Eta ezin eutxi, Egurrolak. Eta berdin. Hortxe Madina. Egurrolak eta tanto. Atzerak atera du Egurrolak lehenengo Madina, eta gero aurrera indu utzi du, txokuan. Entxe. Sake oso laburra, indarrin, eta horiek arriskutsuk izaten dira, eta ezin izan deutzi. Sake luzegia. Hala direzu epailek. Hor da Egurrola. Efektu askorekin eta tanto. Aurrera joan da, eta sotamanoko posturan, bipareta efektokin oso tanto polita. Aurrera bila, eta sotamanoko posturan, bipareta efektu askorekin, eta tanto bikaina. Emeretzi eta Masei, irutantoko abantaila momentu hontan handia eta ona. Eta pelotariak atseden hartzen. Kantxera, Madina. Egurrola falta. Orantxe. Voltatu da Egurrolare. Hor da Egurrola, sakera. Arrei hartu, sake. Fizikoki oso ongi dagoela ematen du Egurrola. Madinare zu ematen horrengatik hori, baina
Egurrola ikusten da oso bizita oso ongi. Beste sakea, zaila, eta heldu da eta tanto. Dejada zabalera eta tanto. Hortxe duzen, sake oso zaila jaso du. Doi iritsi da, eta etzen arriskutsua zen, baina gero dejadaz oso ongi bukatu du tantua. Eta Madina irristatu terori egin da gainera. Eta hortxe duzen, ezker gantxun bila eta txokotik txokora primeran utzi du txokun. Bueno, azkeneko sakea, Egurrolan azkeneko sakea, txalo artean ordua. Sakea, erdi-erdikoa, Madinak eta ezin jautsi. Bukatu. Egurrola txabeldun. Abi. Bona, Egurrola, zoriona. Eskerrik asko, bai. Bueno, pixka bat ibili zara zerbait ezin helduz edo zerbait izan duzu? Bai, bueno, asko dakizu mugun organizazioetik eta beste finala joatzen dator, eta izan hasia hartan koste jate, eta gaina besti asko jogate dut, eta kantxan leku hartu ezin eta bilina, baina bueno, gaina eskutik eta txarto, eta ezin Haineko guztora bat ez, baina bueno, biharren bizala, eta biharren oin bat egin ezkeo, eta aretxita egot, eta ondo urten da bazkenin bai. Ederki, bai, aipatu duzun bazala, bertze partidu jokatuta, eta halare, hola ibili, eta jakinta, zure esperuan zirela, zuri txoitin ari zirela, eta nervio jekin denakin nahiko egin duzu ez? Hola jokatzia? Bai, azkenin bastante bizkor junda, eta asko sufridu bari, baina azkenin bat bakizu. Batin berotu, gero bidien tensioie, hau bestie, eta bueno, atagut oso gustora. Ederki. Behintzat, hori partidun zehar... Eta bai, amaieran saketik eta asmau dutela pestot, beran pelotia eta azkenien, nik uste hor be asmau dutela, eta bai, amaieran hobetuen, eta bai. Ederki, zorionak eta ospatu orain. Eskerrik asko, baino. Bueno, eta ja azkeneko partidu izan du da hau, gaurko azkeneko partidua, eta pentsatzen dut, datorren urtin berriz ere antolatu gute. Arratsaldeon eta ongi etorriak denoi. Lehenbiziko hasiko gara eskerrak emanez eta eman nahiko genioke hasteko Lesakako Memorial Benito Tainta Sanferminetako Lauterdiko bigarren txapelketa gure Sanferminetako hutsune bat bete eta sendotuta dagoena. Eskuin aldeko horiek favorez, isiltzen altzate, momento bat. Txapelketaren izenburua eguneroko hedabideetan agertzen ez diren pertsona anonimo guztiei eskainitako omenaldia da. Bizitzaren zati bat era altruistan ematen duten klubetan eta pilota eskoletan pilota sustatzeko. Haiek egiten duten lan baliotsua aitortzeko modua da. Bigarren edizio honetan ezinbestela zoriondu behar dugu parte hartzaileen eta bereziki finalisten mailagatik. Alize Sagardui Arkupeko haur mailako Joana Irazokirekin bikote eginez
Espainiako aur mailako nesken txapeldunak izan dira asteburu honetan. Txalo bero bat, bioi, favorez. Erik Igoa eta Oian Braña gaurko aurren finaleko parte hartzaileak. Aur mailako mutilen Espainiako txapeldun izan dira bikote gisa ere bai, txalo bero bat. Iker Antzizar eta Paraguayo zazpigarrena. Gaur kadete finalekoak, lehenengoa txapeldun izan da eta bigarrena azpi txapeldun. Unax Madina, Faben Ituarte eta Oier Zabaleta. Guztion artean maila afizionatuta nolako maila erakustea. Eskerrik asko eta zorionak guztioi. Con un poco de silencio, por favor. Bueno, muchas veces más que un merecido homenaje a todos esos personajes anónimos que no salen ni en telediarios, ni en periódicos, ni en televisiones, y que han dedicado como reconocimiento a su indispensable labor. En esta segunda edición no podemos menos que felicitarnos por el nivel. Alice Sagardui, formando pareja con la infantil de Arcupe, Joana Irazoki, se proclamaron campeones de España el pasado fin de semana. Los finalistas de la categoría de infantiles, Erik Igoa y Oian Braña, en el mismo campeonato, formando pareja, también se proclamaron campeones de infantiles masculino. Mayores, Mikel Egurrola, Unax Madina, Faben Ituarte y Oier Zabaleta. Todos hemos asistido al nivel que han demostrado. Orain, sari banaketa, trofeok eta txapelak banatu antzintik, zozketa bat egingo dugu, irabazleen zenbakiak atziko dugu eta azkenean banatuko dira. Nafarroko Pilota Federazioari, Bodega Sinurrieta, Lesakako Udala eta Arkupe Pilota Zaleen elkarteari ere. Laguntzeko kolaboratzaileei, Xanti, Xebe, Mikel, Oier, Angel, Josu, Inigo, Agirre eta baten bat atzenduko zaiguna ere. Eta jokoak egunez egun jarraitu eta gozatu dira. Nola ez, Arkupeko pilotarien gurasoei, frontoieko estatuan lagundu duten eta laguntzen jarraitzen dutenei. Eta Euskal Herriko eta Rioxako pilotari guztiei ere bai, euren klubetatik parte hartu duten guztiei. Aurten, 222 zen-emate izan dira. Plazer handi bat izan da, eta etorkizunean edizia eta zerrenda handitzea nahiko genuke. Baina batez ere, Lesakako frontoia beteta ikustea gaur bezala, jendea pilotaz gozatuz. Gaurkoa ikuskizun paregabe izan da, gainditzea zaila izango dena. Eta gehiago... Antes de pasar a la entrega de premios, trofeos y chapelas de esta edición,
Hemos procedido al sorteo, los números que han salido premiados los tenéis ahí. A la salida, los que hayáis sido afortunados, pasáis por el bar y cogéis el premio que os ha tocado, si os ha tocado. Queremos manifestar nuestro agradecimiento a los patrocinadores del torneo, Big Mac, Iñurrieta, Olasa Arroteguía, Ayuntamiento de Lesaca y Arcupe Pilota Zale en el Cárter. A los colaboradores en la organización y el desarrollo del torneo, Severiano, Xanti, Miquel, Oyer, en el bar del Frontón. Al público en general que día a día ha asistido y disfrutado de los partidos y, por supuesto, a todos y todas las pelotaris de todo Euskal Herria. Edición, 222 pelotares inscritos. Sin todos y todas ellas, nada de esto habría sido posible. Ha sido un auténtico placer. En los próximos años, pero sobre todo esperamos y deseamos ver muchas veces el Frontón de Lesaca como hoy, lleno de gente disfrutando de la pelota. Lo de hoy ha sido un auténtico espectáculo que nos costará superar. Sin más dilación, pasamos a la entrega de premios. Categoría Neskak, txapelduna, premio Argiñe, concejala de Deportes del Ayuntamiento. Aurren mailan, Amaiur, txapeldun. Presidente de Arcupe. La chapela y el premio. Chapeldon a mi hermano. Eta maila honen. Ematen da saria Ikertain. Oyer Zabaleta, Oyer Zungua. Ematen da saria Argiñe, concejala de Ayuntamiento de Deportes de Lesaca. Ta txapelduna Faben Ituarte, Napke Kluba. Zoriona, ematen da. Zorionak deneri eta eskerrik asko.
2968 FTD matrikula. Bi kotxe hauek traban daude eta eskertuko ginuke pixko bat mugitzia. Deskargatu behar dutelako zeo zerro. Decía que hay dos coches